gure enpresa kooperatiba bat da, dedikatzen gara automobilgintzarako piezak diseinatzen eta baita ere produzitzen. Dira pieza dekoratiboak. Talentua da enpresak daukagun erronkarik handienetarikoa hurrengo urtetarako. Eta daukagu harreman oso estua inguruko unibertsitateekin, noski Mondragon Unibertsitatearekin. Urtero hartzen ditugu ikasleak, egiteko gurekin praktikak, dual formatuan ere dauzkagu ikasle batzuk, gero eta gehiago zabaltzen ari da formatu hau, eta oso garrantzitsua da, oso baliogarria da enpresontzat, zergatik, azkenean formatzen ditugulako ikasleak gure erara, ikasten dute guk egiten dugun eta zelan egiten dugun, eta haientzako ere esperientzia oso positiboa da, praktikan ipintzen dituztelako haien ikasketak. Produktu eta zerbitzuen diseinu estrategikoko masterra ikasten ari naiz, ja bigarren kurtsoan nabil, eta urte eta erdi daramat ja mailerren dual egiten. Nire egunerokoan benchmark analiziak egiten ditut eta bai tendentziak analizatzen ditut, merkatuko egoera ikusteko. Duela 4 hilabete hasi nintzen hemen Mayer Technological Centerren praktiketan dual programan. Nire egunerokotasunean batez ere dosier teknikoaz prestatzea sartuatzen naiz, bezeroi eskaintzeko, eta bezeroek bidaltzen dizkiguten piezak analizatu eta horren inguruan diseinu eta fabrikazio proposamenak egiten ditugu. Maila pertsonalean oso ondo nago hemen lanean, esan dutenez 4 hilabete sartu nintzen eta lantaldean oso integratuta sentitzen naiz. Graduan zein masterrean ikasitako kontzeptu ezberdinak aplikatzen ditut nire egunerokoan. Esango nuke dual esperientzia honek inpaktua izango duela nire ibilbide profesionalean. Niretzat onuragarriena da eredu honek lan munduari beldurra galtzen laguntzen dizula, ze azkenean iristen zarenean momentu horretara daramazuz 2 urte enpresan eta praktiketan, eta horregatik oso lagungarria dela eta baliotsua dela uste dut.